1970 urtea zen. Dena zen grisa, iluntasuna nagusi zen bailera hartan. Iduzkiek ez zuen zirrikiturik aurkitzen bere argi izpiekin berotasuna eta argitasuna emateko, eta ondorioz lurraietan etzen landarerik azten, etzen kolorerik ageri. Iluntasunean tristuran murgilduek bizi ziren bailera hartako herritarrak. Iluntasun horren aintzinean, natura maite zuten lagun batzuk elkartu ziren. Kezkatuek zauden, etorkizuna ere ilun kusten zuten, eta hoi horrela ez izateko zerbait egin beharra zutela erabaki zuten. Naturzale haiek elkartu, eta amalurraren alde, landareen alde, mundu koloretsu baten alde, pauso txikiak ematen hasi ziren, ilusioz, mundu hobe bat posible zela sinetsita. Hasteko, arbol txiki bat landatu zuten, utzitako lursail txiki batean, erdi altxapean, natura babestea izugarrikeriatzat jotzen baitzen. Naturazaleen aurkako jazarpena izugarria zen. Arbol txiki hura maitekiro zaintzen zuten denek, goxoki ureztatuz, osto txikiak babestuz. Arbolak, iduzki izpiek jasos ditzan, alegin handiak egin zuzten, eta mantxo-mantxo arbol txiki hura handitzen, loratzen hasi zen. Bide nabar, naturazalea itzindaria hiengana, natura maite zuten lagun gehiago hurbilduz gantzen, etengabe. Poliki-poliki, arbolark gerota sendagoak ziren adar berriak eman zituen, lore berriak, fruituak ematen hasi zen. Gerota arbola handiagoa zenez, lursaila handiagoa behar zuten bere zainek, eta etzen erreixa izan lursaila edatzea. Bide hortan, lursailean hobekuntzak egitea ahalbidetu zuten, 1982an arbolaren gana euren laguntza ematera hurbildu ziren milaka naturazalek. 1983 urtean, inguruko naturaren baliabide zentroak ere bere ekarpena egin zuen. Arbolaren hazkundean, bertzen mugarri bat, 1988an izan zen. Haundiegia zen arbola lursail hartarako, eta pisu gehiegi zuen enbor bakarrerako. Hortaz, kimatu eta ondoan landatu zuten. Dena den, zoriona ezin erabateko izan. Bi arboloien lursaila ezpaitzegoen legeztatua. Mehatxuak mehatxu, oztopoak oztopo, esfortzua unitzen ondotik naturazaleen lan eta konpromisoari esker, 1980 hamarkadan lortu zuten. Arbolaren hazkundean eguzkiaren berotasuna eta goxotasuna somatzen zen arren, haunitz izan ziren arbolak berak eta naturazalek jasan behar izan zituzten ustekabekoak. Kazkarabarra, elurre, euritiak, inezturek, baino natura edo zer baino gehiago maite zuten lagunaiek euren asmoei, euren helburuei eutsi zieten, eta arbolak hazten segitu ahal izan zuen, inguruko lursailak ere arbol gehiagorekin koloreztatuz. Ipuinetatik haunitz ikas daiteke, eta ipuin hontatik ere denok ikas dezakegu. Ipuin hontan kontatzen den istorioa egiazkoa da, erreala da. Egiazkoa da, jende haunitzek posible egin duelako. Batzuk seguraski ipuinaren akabaila zein den galdetzen aikozate. Ba ez, ipuin honek ez du akabailarik. Eta ipuinak nola segitzen duen denon artean erabakiko dugu. Guk segituko dugu ipuina egiten eta kontatzen. Esker mile bertze behin ere ipuina hau hasi eta segida eman diozuen guziei. Esker mile ipuin hontan gu denok parte hartzaile bilakatzeagatik. Hemendik aintzinet ere, segi dezagun, idatz ditzagun ipuinaren hurrengo orrialdeak elkarrekin.